Puzzlerekin amaitzeko ikusiko dugu dituen aukerak ikasleak kudeatzeko. Hemen menu orokorrean, My Content barruan, badaukagu beste bi aukera. Gradebook eta honetan ikusi aldugu edo ikusi ditugu egindako lan guztiak. Ikasle bakoitzak egindako lana, zenbat denbora egon den lan hori egiten, eta lan bakoitzean bere nota. Sakatzen badugu ikasle baten gainean, hor ikusi aldugu, azkenengo boladan izan dituen edo egin dituen ariketa guztiak. Hemendik, esan aldiogu zein tarte ikusi nahi dugun. Zein egunetatik, zein egunetara. Ateratzen bagara hortik, eta Gradebooken berriro, sakatzen badugu nota baten gainean, ikusiko dugu ariketa horretan, zenbat, bideoa osorik ikusi duen, nota, eta zenbat erantzun egin dituen. Eta baita ere, zenbat aldiz ikusi duen bideoaren tarte bakotxa. Hemen agertzen da bakarrik behin ikusi duelako zati bakotxa. Baina, atzera egiten badu batean eta bi alditan ikusten badu, hemen agertuko litzateke bia. Eta hemen ikusi alditugu baita ere galdera guztiak eta bakoitzean egin duen erantzuna. Joaten bagara My Classes edo, hemen nahiko antzekoa da, eta hemen ikusi aldugu hori aukeratuko duguela, ikusiko ditugu pendiente dauden ariketak edo egiteko, eginda daudenak, eta hemen berdin, bakoitzean sakatzen badugu, ikusiko dugu, ikasle bakoitzak egin duena horretan. Adibidez, hemen ikasle 0 batek bakarrik egin du, eta berriro sakatzen badugu hor, baita ere ikusiko dugu, lehen ikusten genituen datuak. Hemendik mugitu gara ikasle batetik bestera guztiak ikusteko. Eta My Classes barruan baita ere, hor ikusi ditugu gelako ikasleak, importatu alditugu, Classroometik, berriak sartzen baditugu Classroomen, hemendik importatuko ditugu berriro. Sakatzen badugu 3 puntuetan, jarri aldugu, izena aldatu, kendu gelatik, edo behar daigu pasaiz bat, aldatu pasaiz hori. Orduan, ikusten dugunez, ariketak egiteaz aparte, Puzzlek ere ematen digu aukera, gauza batzuk kontrolatzeko. Zenbat alditan egin dituen, ikusi dituen bideoa, notak eta galdera bakoitzean zer erantzun duen, eta Classroomen bakarrik ikusten dugu nota, baina hemen ikusi ditugu ezaugarri guztiak.